Alberto Núñez Feijóo PPkoaren inbestidura aleginak porrot egin zuen lehengo astean. Hortaz, Felipe Seigarrena estatuburuak elkarrizketa sail bat hasi zuen, eta Pedro Sánchezi egin zion gobernua osatzeko enkargua. Sánchezek koalizio gobernu aurrerakoi bat du helburu. Sumarrekin aleginduko da koalizio hori osatzen. Díazek adierazi du PSOErekin akordio bat lortzea urrun dagoela oraindik. Gaur-gaurkoz, Sánchezek ez du behar besteko babesik Kongresuan berriro presidente izendatua izateko. Argi dago zeintzuk dituen kontra PP, Vox eta UPN. Hau da, 171 boto. Sánchezek PSOEren 121 botoak ditu ziurtatuak, baina iruditzen zaio gai izango dela 178 boto lortzeko. Tartean, EH Bilduren 6 eta EAJaren 5. Inbestidura prozedura batean lehen bozketan gehiengo osoa behar izaten du hautagaiak. Alegia, 176 boto. Bigarren bozketan ordean nahikoa izaten da gehiengo osoia lortzea.